Bandera gorri, txuri eta berde batek ongietorria ematen digu herrialdera. Errusia eta Georgiaren artean, Hego Kaukason itsaso beltzaren ertzean kokatzen da Abjasia edo Absniko Errepublika. Sovietar desintegrazioak utzitako gatazka nazionalen ondorio zuzena da nazio berri honen jaiotza. Georgiak Sovietar Batasunarekiko independentzia aldarrikatu eta berehala ekarri zuen Abjasiaren independentzia aldarria. Historian zehar, Abjasiarrek edukitako estatua berreskuratzeko borroka piztu zuen komunismoaren amaierak. Ez da samurra izan ordea, Abjasiarrek independentziara eginiko bidea. 1982ko abuztuaren 14ean, eskualdea Georgiaren parte zelakoan, Georgiar armadak ofentsiba militar bortitza abian jarri zuen, urtebeteko gerrari hasiera emanez. Milaka izan dira gerrak utzitako hildako desplazatu eta errefuxiatu kopurua. Batalde zepua, Abjasiarren alde borrokan ibilitako miliziano hau, gerrak eragindako sufrimenduaz eta Abjasiarren garaipenaz mintzo zaio. Amairu hile luzez, pairatu behar izan zuen batalek gerraren gogortasuna, gozea egarria edo hotza. Pena merez izan duela aitortu digu batalek. Abjasiaren garaipen militarra behin betiko independentzia ekarri zuela uste baitu Abjasiar honek. Hau ez da, baina eskualdeak azken urteotan bizi izandako gerra bakarra. 2008an eskualdeak gerra labur bat pairatu behar izan zuen eta abuztuaren 7an Georgiar armadak Osetia bonbardatu eta 1300 hildako eragin zituen. Gerra bete-betean Abjasiara heldu ez bazen ere, Abjasiar armada anai arreba Osetiaren alde borrokatu zuen. Estatu batuek Israelen laguntzaz burututako erasoa izan zela uste du batalek, eta ipar amerikarrek Georgiar armadari mandako fusilak eta armak dira horren lekuko. Gerra kamar egun iran zuen eta garaipenak ate berriak zabaldu zizkion Abjasiara. Esaterako Errusia, Nikaragua eta Venezuelaren nazioarteko aitorpenak ekarri zituen. Herrialde hauek, Abjasiaren independentzia onartu eta harreman diplomatikoak ezarri zituzten errepublikarekin. Nazioarteko aitorpenaren alde lanean gogor dabiltzen artean, Vyacheslav Chirikva atzerri ministroa dugu. Errusiaren eta nazioarteko aitorpenek emandako aukera ekonomiko eta politikoak aztergai, Vyacheslav Errusiaren aitortzaren importantziaz mintzo zaigu. Mendebaldearen politika, moral bikoitzaren politika dela kexuda ministroa eta Kosoboren auziarekin alderatuta, Abjasia onartzeko arrazo historiko gehiago daudela uste du ministroak. Europar Batasuna jartzen dizkien trabek eskaundia sortzen diote ministroari, eta Bruselaren eta Estatu Batuen presioengatik ez balitz, herrialde gehiagok Abjasiaren independentzia onartuko luketela uste du. Nazioarteko aitortzarik gabe 16 urte eman eta gero, gerra hotza berritik abiatutako gatazka geopolitikoek bizitza eman diote Errepublika Kaukasiarrari. Abjasiarrentzat ordea, herriaren iraupena den heinean independentzia hasi existentzial batean bilakatu da. Mundu globalizatu honetan, kultura eta hizkuntza gordetzeko tresna gisa ulertzen baitute Abjasiarrek independentzia.